Egunon lagunak, gaur ahotsa.infon ibilbide linguistiko bat eskainiko dizuegu. Nafarrako eremu mistotik hasi eta eremu ez euskaldunera salto eginen dugu gure kamararekin. Orain, eremu mistoan nago, eta orain, eremu ez euskaldunean. Orain, eskubide gutxi ditut, eta orain, gutxiago. Hemen administrazioak ez ditu euskaraz hitz egiten, eta hemen are gutxiago. Iruñan gaude eta faltzesera goaz, sortzeneko festara! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat miren nahi alabaizik. Etxean kalean, lanean lagun artea. Eta bueno, faltzesera heldu gara, guazemak! Iruñan bizi garenok badakigu Guatemalean nola bizi den. Baina nolakoa da bizitza Guatepe horren? Ze komeria bizi dituzte hemengo euskaldunek euskaraz bizitzeko? Ikus dezagut. Ba, imagina dezakezue oso zaila dela, asko zailagoa dela. Ikasteko kriston movida da, ze ikasi nahi duen jendeak edo hartu behar dut kotxe bat edo autobus bat eta faiara jun edo ez dakit nora jun. Udalarekin ezin duzu egin euskeraz, bueno, ez da kaleak daude euskeraz ebiltze hemen. Eta ikasi behar dugu ba, gure kabuz, bai aekan, bai ez dakit barnetegi barea joatera jun. Pues hori, gauza bat da, kostatzen dela gehiago ikastea eta beste aldetik ba, bai izegitea. Gutxi gara edo gero eta gehiago, ja gutxi gara, baina. Hizkuntza eskubideak eremu ez euskaldunean, tela, zer da hori? Zer da edo zer izan beharko luke, ezta? Zeren gaur egun ba, utxaren urrengoa da. Horre badaukagu lege bat Nafarroa hiru zatitan banatzen duena eta zati honi deitu zion eremu ez euskalduna, ara non. Eta orduan ba, bertako biztanleek edo herritarrek ba, Nafarroa iparraldean bizi diren herritarrak baino eskubide gutxiago dute. Orduan esan dezakegu ba, beste maila bateko nafarrak direla. Que el mayor enemigo del euskera en la comunidad autónoma foral son precisamente estas personas radicales del entorno abertzale. Bueno, ba, topatu dugu ere faltzestar jatorria duen beste euskaldun bat. Bueno, ikusten aldugu noizbait Ribera euskaldun bat izan nahi dezakegula edo... Ba, nik uste dut baiet, pixkanakan ikustu dut, ari dela ere lan asko egiten, ez? Aurrelako herrietan euskara bultzatzeko, aspaldi hasi zen lan hori eta aurrera jarraitzen du. Herri batzuetan adibidez, ba, faltzesen nahiko normaltasunez ere bizi da euskara eta euskal kulturaren gaia, jendeak oso ongi onartzen du eta berea dauka ere bai. Orduan ikuste dut, ba, guztion lanarekin eta ere bai, ba, ez, eskakizun hori egiten, azkenean gure eskubidea da eta euskaraz bizi nahi dugu. Orduan, ba, hori nik uste dut guztion lanarekin eta guztion esfortzuarekin lor dezakegula benetan. Gaurko jaia hemen eremu ez euskaldunean, zergatik eta zel bururekin. Eremu diskriminatuan, hemen Nafarro osoa eremu euskalduna da, beraz, eremu diskriminatua. Helburua da aldarrikatzea, ez? 2015ean ja, 21. mendean, zonifikazioak ez duela inungo zentzurik, ez? Hor, ja, 1986an sinatuako lege batek ezin digu estopatu, ja, gaur egun. Euskaraz ikastea, Nafarra osoan berdin da jaiotzea kasedan, faltzesen, baztanen, iruñan edo larragan, ez? Jende guztia dauka nahi badu, euskaraz ikasteko eskubidea. Beste helburu bat zen, ez? Erakustea, faltzesen ere, ez? Badago la jendea eta bere nahia dela euskaraz ikastea. Azken aldian aldaketa batzuk eman ditu Nafar gobernuak de ereduaren inguruan. Si el parlamento nos decía hay que poner más centros educativos modelo de en tal localidad, claro, y perdíamos la votación, pues había que ponerlos, más ikastolas. Bueno, ze balorazio egiten duzu sortzenetik? Bai, guk argi daukagu, ez, politikariek beti bezala, ez, eta arlo honetan beste arlotan bezala, politikariak eta Nafarroko politikariak gehien bat, Nafarroko jendartearen atzetik doaz, ez, orduan, jendarteak darama, ez, urte pila bat eskatzen, ez, euskara ofiziala izan behar dela Nafarro osoan,
Eta bueno, aurten, ja, behingo zetorri da, ez? Aldaketa txiki bat, tonifikazioarekin bukatu ez duen aldaketa bat, baina bintzat bermatuko duena, bueno, ez da ez du bermatuko, baina bintzat albideratzen du, deredua eskatu halko da, eskatu halko dela Nafarro osoan. Eskatzea ez du ekartzen jarriko dutela. Orduan, argi daukau ere, Hezkuntza Departamentua ere aldatu behar dela. Zen ikusten dugu bere joera eta bere jarrera dela, deredoren kontrakoa, ez? Bartzinaren adierazpenak ditugu, hemen mozten duzu eta jartzen duzu Bartzina zaten. Pai jarri du, hemos puesto el pai en contra del modelo D. También es cierto que no estamos teniendo más solicitud o más demanda de euskera, quizás porque estamos ofreciendo otro idioma, que es el inglés en todo Navarra, que eso sí que estamos haciendo, pues una gran apuesta, hemos pasado a 60 centros, que es muchísimo en nuestra comunidad. Adiras Penoy, ustedes. Igual por eso hemos tenido que avanzar menos en ese modelo de lo que anteriormente se pedía en el Parlamento de Navarra. ¡Hombre, Chalapalta! ¡Un saludo bolivariano! Un saludo al País Vasco. Y a todas las editoriales. Bueno, está Celi Buru comenta tu cosenibu, que va. Adivides, gure historia ezagutzeko, ¿ves? Va a buscar rico historia ilustratua. Nos dan un conjunto de libros editados por la editorial Chalaparta. Chalaparta. Aterako ditugu lau tomo, hau da, lehen da bizikoa, pasen urtean atera genuena, eta nik uste dut, ba, zuente izango zen, ba, primeran. Simón Bolívaren jaioterria hobeto ezagutzeko. Hori da, hori da. Como sos un poco revoltosos. Son tan revoltosos que parieron a Simón Bolívar. Así el es. Pueblo vasco. Así ¿Ah? Es. ¿Qué les parece? Muy nada bien. Más y nada menos. Nos une en la historia la raíz de Bolívar. Nos une por siempre, en la rebeldía y en las causas justas que las lograremos todas. Maite indarekin gaude, eta hemen topatu dugunez, ba, probestuko dugu datorren larun baterako anaitasunan deitu duten ekitaldiaren inguruko galderatxo batzuk egiteko. Eta, ba, bueno, ba, esan duzuenez, ba. Bueno, ba, Nafarroan biztakoa da, ez, aldaketaren hotxak inoiz baino zenago datozela, eta euskararen mugimenduak ere dio aldaketa behar dugula eta errotiko aldaketa behar dugula hizkuntza politiketan. Uste dugu Nafarroan euskaraz bizitzeko neurriak benetakoak hartzen ez diren bitartean ez dela egongo aldaketa errealik, eta horrexegatik gure ekarpen ere jarriko dugu anaitasunan egingo dugun ekitaldian. Errotiko aldaketa horrek nolakoa beharko luke, politikoa, soziala? Ba, iruditzen zaigu gehiago politikoa, soziala baino. Eta hau esaten dugu, euskarak Nafarroan aurrera egin duen hori, herritarrei esker aurrera egin duelako. Aditu asko, saiatu da euskararen jatorria bilatzen eta Micheletenak esaten zuen benetako misterioa horren biziraupena zela. Guk oso argi dugu zein den misterioaren arrazoia eta dira izenak, abizenak, bihotza, burua eta eskuak dituzten herritarrak. Hortaz, plano soziala hor dago, jendeak bere etxeak hipotekatu ditu, ikastolak eraikitzeko, txikiak kilometrotan sartu ditu euskaraz ikas dezaten. Hortaz, iruditzen zaigu norbanakoak jendeak egindula eta egiten segituko dula, baina behar duguna dela ere beste plan horretan, ez, plano politikoan, jendearen nahi eta behar horiek asetuko dituen neurriak hartzea. Hortaz, gehiago aldaketa beste aldera, uste dugu egin beharrekoa dela Nafarroan. Ba, ze espero dezakegu anaitasunara gerturatuko garen euskaltzaleok? Ba, egia da, anaitasunak bere sortzen digula ja irudi bat, ez? Normalean, kirol ekimenak izan ez direnean, mitinak izan dira bertan jaso ditugunak, eta gure erronka handienetako bat izan da hasieratik horrekin apurtzea. Hortaz, ez da egongo atrilik, ez da egongo liderrik, gu ez gara alderdi bat, gu jendea gara, herri mugimendua gara, eta hortaz, gradetan egongo da ekitaldiaren foko interesgarri bat, parte hartzea eskatuko duena, herri gogorako kutxekin jolastuko du publikoak, egonen dira ahots desberdinak. Txerria askatuta, askapena egoito itxea. Beteto saber que clase de guarradas quiere decir eso. Beten más que repetirlo. Berriki entzun dugu Idoia Mendia aipatzen erdaliztunek euskaldunekiko pazientzia asko omen daukatela eta asko aguantatzen omen gaituztela. Ze iruditzen zaizu hori? Aaaaaah!
Hau da dena faltezetik, gora Nafarra Euskalduna!